Gaurkoan, zaintzari inguruan hitz egiteko elkartu gara hemen. Igande honetan, asko da erabakiko duguna, eta erabakiko dugun gaietako bat, etorkizun hurbilean zaintza sistema nola antolatuko dugun, izango da. Hasteko, zaintzaren gaia ikuspegi intersekzionaletik eta elkarlanetik jorratzearen garrantzia azpimarratu nahiko nuke. Funtsezkoa da urgentziazko agenda bat definitzea. Ahots guztiak entzungo dituena. Zaintzarako sarbidean dauden desberdintasunak gainditzeko eta pertsona guztientzat zaintza eskubidea modu duinean bermatzeko. Horretarako, zaintza sistema publiko bat eraikitzeko bidea hasi behar dugu. Azken urteotan egon den privatizazioaren aurkako norabidean. Zumaian, herri mailako zaintza sistema berregituratzeko hainbat proiektu eta prozesu martxan daude dagoeneko. Alde batetik, Zumaia zaintza zaintzen prozesuaren barruan prebentzio mailak eta udalak gidatuta. Eredu inklusibagoa eta bidezkoagoa sortzeko oinarriak jartzen ari gara. Esparru desberdinetako kideak elkarlanean ari gara. Eskoletako ordezkariak, gizarte zerbitzuetako zein osasun arloko langileak, zaintza arloan aritzen diren familiarteko zein langileak, mugimendu eta elkarte feministetako kideak. Herri mailako egoeraren diagnostikoa egin ondotik lehentasunezko lau gai identifikatu dugu, eta horien inguruan lanean ari gara orain. Honakoak dira aukeratutako gaiak. Zaintza beharrak kontutan izango dituen etxe bizitza eredu berriak. Eguneko zentroan eta erresidentzien eredua berpentsatzea. Gizonen implikazioaren sustapena zaintzaren arloan. Askotarikoen arteko topalekuan sorrera, izan belaunaldi artekoa edota jatorri desberdinen artekoa. Azterketa horiek eginda, udal politika guztietan pixkanaka zaintza kontutan hartzeko neurriak hartzea da asmoa, neurri konkretuak martxan jartzearekin batera. Gainera, ez gara zaintzaren gaia lantzen ari garen bakarrak, mugimendu feministak eta Malen Etxea elkarteak sustatuta zaintzen duen Zumaia irudikatzen prozesua martxan dago duela hiru urtetik. Herritarren eta gizarte eragileen arteko eztabaida eta lankidetza sustatzen ari dira. Eta haien helburua da proiektu piloto zehatz bat martxan jartzea Zumaiako auzo espezifiko batean. Aprobetxatu nahiko nuke, nabarmentzeko elkarte feministak gai honen inguruan egiten diren lanak eta halaber gizartetik datozen proposamenak indartzeko daukagun konpromisoa azpimarratu nahiko nuke. Zumaian martxan gaude dagoeneko, beste hainbat herritan bezala, eta funtsezkoa da azpimarratzea herrietatik eta udalerri mailan aurrerapen esanguratsuak egin ditzazkegula. Baina edonolara ere beharrezko izango da gogorako erakundeen konpromisoa eta implikazioa. Pertsona guztien ongizatea modu unibertsal eta ekitatiboan bermatuko duen zaintza eredu publiko bat behar dugu. Eta horretarako Euskal Jaurlaritzak egin beharreko lana funtsezkoa da. Halaber, zaintzak jasotzen dituzten pertsonen ongizatea bermatzeaz gain, familiarteko zaintzaileen zein zaintza arloko langileen eskubideak eta ongizatea bermatzeko neurriak hartu behar ditugu. Eta horretarako ere, ezinbestekoa da publikotasuna. Etorkizuneko gai ardatzetako bat ezin dugu inprobisazioaren menpe utzi. Etorkizuna orain definitzen delako. Aldaketa da orain.